Lehenago esan dugu 19. mendearen 3. herenean eta 20. mendean zehar kontsumo ohiturak asko aldatu direla. Gaian sakontzeko hiru alderdi bereiziz aztertuko dugu kontsumoa. Hiru alderdiak hauexek dira: elikadura, etxebizitza eta erosotasuna. Elikadura da gizakiaren oinarrizko premia. Gaur egun badakigu urte bat eta hiru urte bitarteko aurrak eguneko 1100 kaloria eta 50 gramo proteina behar dituela. 65 kiloko pisua daukan gizonezko naiz emakumezko aktiboak berriz, 4000 kaloria eta 115 gramo proteina behar ditu egunero. Gizakiak elikatu egin behar du, eta horretarako ez da aski sabela betetzea. Garai batean, ogia zen mendebaldeko lurraldeetako oinarrizko elikagaia. Elikaduraren 80% ogiak osatzen zuen. Azken bi mendeetan izan diren aurrerapenei esker, ogiaren kontsumoa asko murriztu da. Aldiz, haragiarena, esnearena, patatena, azukrearena eta arrautzena haunditu. 1980. urtean, honela banatzen zen elikagaien kontsumoa Europan. Ogiak, ikus daitekeen bezala, elikaduraren herena osatzen du. Halere, esne, arrautza eta bestelakoen kontsumoak gora egin du. Asian ez da apenas garirik ereiten. Arrozaz ordezkatzen dute. Arroza kaloria aldetik aberatsagoa da, eta eurentzat, produkzio tokian daudenentzat, alegia, merkeagoa. Familiaren aurrekontuaren zati handi bat etxebizitzak eramaten du. 1969an, Frantzian familiaren aurrekontuaren 20%. Britania Handian 14,9. Amerikako Estatu Batuetan 20%. Dena dela, aitortu beharra dago, mendebaldeko lurraldeetan etxebizitza ezaren arazoa arazo kroniko bihurtu dela. Gerraren ondoriozko hondamendiak, alokairuen eta erosketen gelditzea eta eskulanaren garestitzea izan dira beste batzuen artean, etxebizitzaren krisiaren arrazoietako batzuk. Bestalde, hiri industrialera joateko joerak arazoa larriagotu egin du, eta herrietan etxe mordoa hutsik gelditu da. Erosotasuna diogunean, etxe bizitzaren kokapenaz, auzoko zerbitzuez eta hiriarekiko garraio loturez ari gara. Habitataren erosotasuna alegia. Gizarte industrializatu aurreratuen alegina, habitata ahalik eta baldintzarik onenetan zaintzea da. Lan horretan, lantokietara joateko garraioek bere biziko garrantzia daukate. Baita auzoan bertan hainbat zerbitzu izateak ere. Bestea beste, eskolak, aisialdiko tokiak, komertzioak eta abar. Baina nekazaritza utzita, hirira etorri direna jasotzeko izan ohi den etxe bizitza beharrak, makina bat arazo sortu ditu hirigintza plangintzak egiterakoan. Gaur egun, badira hainbat auzo, gehienetan hiri inguruetan, oso modu traketxean antolatuak. Arazo hauek konpontzeaz antolaketa kolektiboa arduratzen da.
jende pilak eta undiek inbertsio undiak eskatzen dituzte zorua konpontzeko, estolderi antolatzeko, energia eta ura bideratzeko zein segurtasuna bermatzeko. Honaino, kontsumoaz esatea pentsatuta geneukana. Hauxe izan da, ekonomiaren mundua bideo bildumaren azken kapitulua. Gurekin ongi egon zaretela espero dugu, eta garrantzitsuagoa dena, asko ikasi duzuela. Beno, adiskideak, beti arte, adiorik ez. Agur.